Eskerrik asko antolatzaileei, gonbidapenagatik. Egia esan niretzako atsegin handia da, kontestu honetan hitz egitea, euskaltzaindiak gonbidaturik, Iruñean, Nafarroan, Iñakik aurkeztuta, Mikel Zalbiteren ondoren, eta atsegina eta ardura, esan behar ditugun apurrak txukun xamar esateko. Batez ere gero proposatutako tituluan, abisatu nuen, hizkuntzak operazioaren, pixkat Iñakik zerbait aipatu duen jardun praktiko txiki honen angelutik begiratuko diedala nagusiki munduko hizkuntzei, ezta? Handiegia baitzait, hasieran proposatutako titulua. Nik uste hemen gauden guztiok badakigula, nolabait zen da tamaina handiko problematika baten aurrean dagoela munduko hizkuntzen multzoa, eta ez naiz horretan luzatuko ekarganitzakeen hemen, nik baino pertsona egokiagoek, Patxi Jualisti ere hemen ikusten dut, eta egindako lanak pixkat munduko hizkuntzen panorama marrazten dutenak, hemen da, ez da bai dago niteke, baina 6.000 bat hizkuntza kalkula ditzakegu munduan, ez da hizkuntza terminoa non jartzen den, oso erlatiboa den, eta hor ikusten dugu batetik ditugula latifundio erraldoiak, eta bestetik minifundio minuskuluen konstelazio bat dela, ez da munduko hizkuntzen panorama, labur esan da, 12 handienek esparru oso zabala hartzen dute, 20 handienek esparru handia, 240 handienekin ere iritsi gaitezke ia munduko hiztunen 96% hartzera, eta horren infrentzua da, antza denez, munduko hiztunen 4%ek hitz egiten dutela munduko hizkuntzen 96%, ez da? 5.760 hizkuntza, kalkulo oso gainetik botatakoen arabera, hitz egiten duela oso populazioaren zati txikiak, ez oso polarizatua dagoela munduko hizkuntzen tamaina. Erdiak Asian eta Pazifikoan, 30% Afrikan, 15% Amerikan, eta 4% bakarrik Europan. Hor UNESCOk, nik uste askoren zorionerako, 2000 hamarkadan lan estimagarria egindu, oharpen funtzio garrantzitsu bat bete du hizkuntzen inguruan, gauza asko esan litezke oharpen horien inguruan, zergatik galtzen diren hizkuntzan, faktore ekonomiko, politiko eta sozialak, baina labur bilduz egiten duen oharpena da, egungo joerak aldatzen ez badira, mende honetan galdu egingo direla munduko hizkuntzen bi herenak, eta batzuk bi heren hori kokatzen dute 40%, beste batzuk 80%eraino eramaten dute gauzak horrela baldin badoaz desagertuko diren hizkuntzen kopurua, baina nik uste dut oharpen hori gero ikusikut nire praktiken angulo txiki horretatik, edo gure praktiken angulo txiki horretatik, berresten dela, begiratu hori. UNESCOk berak hizkuntzen bizi indarra aztertzeko eta neurtzeko adierazle multzo bat proposatzen du, eta gutako gehienentzat oso logikoak direnak, ez da, hiztun kopurua absolutua, hiztun kopuru erlatiboa, barne populazioarekiko, hizkuntzaren transmisioaren egoera, hezkuntzan edabidetan eta material elgintzen eta duten indarra, hizkuntzaren erabileraren hazkuntza edo gutxitzea, jarrerak, eta azkenik, politika publikoak edo gobernuen eta legediaren funtzioa. Adiezle guztiak hartuta ere, titularra hitz batean esatekoa da, eta da munduko hizkuntzen egoera eta norabidea laburtzen duen titularra galbidea da. Nolabait esango genuke, orain arte, hizkuntzak, kulturak, oro har, dibertsitate ikusgarrian garatu direla planeta honetan. Giza esperientziaren nabardura aberastasun zabal eta handia gauzatuz. Eta hori posible izan dela
nolabait harreman eta isolamendu erlatiboko mundu batean, ez da? Isolamendu erlatiboa, beti erlatiboa, tengabeko harreman sare bat izan baita mundua, strukturala izan den garai batean, ez da? Ematen du, bagoa zela, danok ezagutzen ditugun arrazoi teknologiko eta barrengatik, konexio erlatibo hau ere, baina konexio erlatibo struktural bateko mundu batera, eta horrek gauza askotan eralda dezakela munduaren dinamika osoa. Eta nolabait dagokigula, nortasunaren, identitatearen gramatika bat eraikitzea, baina guztiontzat berria den eustazpide oinarri teknologiko baten aroan. Esango nuke falta zaigula gramatika hori, falta izan zaiola modernitateari berari identitatearen gramatika. Modernitateak sortu dituela nolabait ideologiak, gramatika ideologioak garatzeko ideia multzo edo ipar ideologiko jakin batzuk, liberté, egalite, fraternite, eta libertek bere gramatika ideologikoak garatu dituela, eta egalitek ere batez ere 20. mendean, eta orain berriz ere beste alor batzukin hor ari garela egaliteari tiraka. Baina hirukute horretan identite ez zegoen, ez zegoen ipar utopiko garrantzitsu bezala, eta ez dugu sortu nortasuna kudeatzeko gramatika sendorik gure ideologia modernoetan, gure mundua gidatzen duten ipar nagusietan ez dago. Behar bada batzuk, gure artean, txepetx bera, eta sortu dira horrelako gramatika baterako elementuak proposatzen, baina garbi dago ez duela. Kontzeptu honek eta kezka honek, min honek eta utopia honek gaur egungo munduko jardun ideologikoa gidatzen. Eta orduan hori, afirmazio bat egin dezakegu, eta da munduan gizakiaren esperientzia dibertsitatea, bereziki hizkuntza eta kulturetan gauzatzen den esperientzia dibertsitatea kudeatzera ausartuko den o ausartuko litzakeen mundu batean, hizkuntzen kudeaketa izango dela gauzarik konplexuenetako bat ez. Eta ez dakigu egite. Beraz, nolabait panorama honetan, ilun honetan, beste gauza askotan bezala, dagokigu utopia dosi bat manejatzea, nora joan nahiko genuken ikusteko, eta bestetik errealismo eta pragmatismo dosi bat. Nik nagusiki hitz egingo dut, lagin zehatz batetik, ez daukat gaitasunik, segurazko beste inork ere ez, munduko hizkuntzen orokortasuna hartu eta gogoeta esanguratsuak egiteko, begiratu nahiko nuke horren barruko lagin jakin batetik, uste dut ez da lagin esanguratsua, baina hortik egin ditezken gogoetak esanguratsuak izan ditezkela munduko hizkuntzentzat. Batetik horregatik eta bestetik nire autua delako, ez dakit, liburuetatik o irakurritakotik jardutea baino, gehiago bizitakotik edo ekintzak sortutako pertzepziotik hitz egitea, ekintzaren lurraldekoa sentitzen naiz batez ere, eta horrek bere mugak ditu, baina pixkat hortik jardungo dut, hizkuntza lankidetzatik. Hizkuntza lankidetza, urte gehiegi ez duen prozesu bat da, ikasten ari gara, proposatzen du zubiak eraikitzea, euskararen ibilbidetik, munduko beste hizkuntza komunitateen ibilbide desio eta ametsetara, zubi praktiko bat, jakintza fluxu bat sortzea norabide bikoa, eta inspirazio kontrabando bat sortzea gure esperientziatik, gu pilatu dugun jakintza eta intuizioetatik, besteak egiten ari diren horretara, eta horretan ari da, nagusiki Garabide elkartea eta txikiak handi eta beste hainbat ekimen. Eta lan horretarako
intuitiboki, nolabait, lagin bat hautatu dugu, ezin dugu lan egin, 6.000 hizkuntzekin, eta nolabait gure autua edo autu pragmatikoa izan da, nagusiki Ameriketan, eta maila txikiagoan Ipar Afrikan eta Asian, tamainagatik eskala baldintza batzuk izan ditzaketen hizkuntzekin harremanak trabatzea, ezta? Ameriketan, Kitxua, Aimara, hizkuntza maila handienetako batzuk, Nahuatl, Nasa, Guarania, hizkuntza eskala jakin bat duten hizkuntzekin, Kurduekin, Asian, Ipar Afrikan Amazijekin, orantxe, orain dela 3 egun itzuli gara hango jardunaldi erdi klandestino batzutatik, eta hoiekin pixkat, ez da. Eta hoietan ikusten denak, eta hoietan bakarrik ez, azken 15 urtetan beste kontinenteetako jendearekin, aurrez aurre, jardunaldietan, eta ikusita entzun dugunak eramaten gaitu berrestera, pixkat UNESCOren begiratua. Ez dago momentuz arrazoirik aurrikuspenak aldatzeko, eta berrestera panorama beltz baten aurrean aurkitzen garela, eta galbidea dela momentuntako norabide nagusia, ez da. Halare, guazen hortik pixkat harago egin dezagun begiratu enfokatuago bat, azken 15 urte hauetako lanean poliki-poliki errebelatzen ari zaigun argazki horretara, ezintasunen, nagusiki ezintasunen, eta aukera txikien argazkira, ez da. Egiten baldin badugu hizkuntza hauen argazki errebot moduko bat, gainbehera bat ikusten dugu, eta identifikatzen dugu paradoxa oso esanguratsu bat, eta da, behintzat aipatu dituan hizkuntza ez denak, baino gehienetan, azken 25 urtetan, lortu dute askok estatus legal bat, konstituzioetan babestuak dira, komila artean, askok hizkuntza lege berri xamar bat dute beren estatuetan, beren diskurtso politikoan, agintarien aldetik, eta askotan dauden mugimendu indigena sozialen aldetik, hizkuntzaren gaia, eta nabarmenago aipatua da, eta bereziki edukazion interkultural bilingüe, edo hezkuntza interkultural bilinguea, izeneko hezkuntza formula bat martxan daukate, azken 25 urteetan. Justu 25 urte horietan izan dute galbiderik, gainbeherarik handiena. Nola esplikatzen da hori? Nola esplikatzen da? Inoiz ez dugu babesik izan, inoiz ez dugu ez gara hezkuntzan egon, inoiz ez gara aipatuak izan konstituzioan eta legetan, orain hasi gara aipatuak izaten azken 25 urtetan, eta gure gainbehera inoiz ez da hain azeleratua izan. Arrazoi asko daude, baina asko luzatuko gineteke honetan, baina transmisioaren etena azkorra gertatzen ari da, lege babes guztietatik harago, eta Ekuadorreko datuak adibidez oso nabarmenak dira horretan, eta datuak, ikerketa daturik gainera ez dago ikerketa datu nabarmenik, orduan daudenetan ikerketek hau esaten dute, eta bestetan, egunerokotasun aktivismo honetan, edo zubigintza honetan, ikusten dugun errealitatea da, ez da. Gainera, gertatzen dena da, eta larritasunaren bigarren argazkia da, gainbehera honen larritasunaz ez dagoela behar besteako oharpenik. Ez mugimendu indigenan bertan, eta are gutxiago gobernuetan, gainbeheraren larritasuna gorria egia delako politikoki eta sozialki kudeatzeko. Ez da, orduan, politikoek sentitzen dute, inoiz ez dugu gehiago egin, zerbait egiten ari gara behintzat, ez da. Mugimendu indigena ere, mugimendu indigenak bere fokoa nagusiki eskubide kontzeptuetan jartzen du, eta lurralde eskubideetan, eta abar, baina hemen lan hau ez da egiten eskubideak aldarrikatuta edo eskubide kontzeptuan arreta gehiagi jarrita,
eta mugimendu indigenarentzat ere agendako lehentasunetan ez da hizkuntza biziberritzea, hitz egitea asko errazagoa da honetan jardutea baino. Akademian munduak ere ez du gehiegi laguntzen. Unibertsitatea, akademia mundua, beste perspektiba batzuei begira dago, ikerketak egitea interesatzen zaio, tesi doktoralak, ñabardurak aipatzea, bere dinamika propio badu, baina ez dago. Hizkuntza komunitateen prozesuan ernakuntza horretara emana, ez da. Eta esperantza, nunbait aurkitu dezakegu, hizkuntza aktivismo txiki eta barreiatuan, badira taldeak, elkartzen ari direnak, helduak alfabetatzen, interneten sartu nahian, irrati eta telebista txikia sortzen, hezkuntzan esperientzia mugatuak esperimentatzen, korpusa eraldatu nahian, badira, baina horrere, nahikotasun mailara iritsi ezinik, ez da. Oro har munduko herri hauetako biziberritze esperientzia txiki eta partzial hauek ez dute funtzionatzen behar bezala. Edukazio interkultural bilingue horrek ez ditu emaitzak ematen, danodak egun arrazoegatik, eredura ere iristen ez direlako leku gehienetan, ez dutelako lortzen hiztun osoak deitu dezakegun hori ekoiztea. Hiztun osoak, hau da, bere bizitzako funtzio nagusi denak edo gehienak hizkuntza horretan bizitzeko gai izango diren. Hiztunak ez ditu produzitzen hezkuntza elebidun ditutako horrek. Eta produzitzen edo ekoizten dituen kasu bakanetan ere, gero gizartean ez daude funtzio horiek garatzeko tresna. Eta gainera hori baino atzeragoko, lehenagoko eztabaidatan trabatuta ere badabiltza, orain dela 50-60 urte, gu egon gintezken estadioan, dialektoen arteko talketan, estandar baterako pausoak eman ezinik, alfabetoa estandartzen dutenean ere garapen terminologikorako argitasun gutxirekin, eta barza. Eta dauden ekimenak oso meritu handikoak eta interesa handikoak, hoiekin ari da lanean Euskal Kooperazio Linguistikoa, baina oso ekimen barreiatuak eta gabezia gako batekin, ez da, hizkuntza biziberritzeko proiektu biziodun eta estrategiadun proiektu batean txertatu gabeko ekimenak dira, ez da. Eta behar bada horixe dute urrengo pauso, ez da, beren egoera prekario horretan, hizkuntza biziberritzeko bizio eta estrategia artikulatu bat ekoiztea, ez da. Eta, hoxe da pixkat egoeraren argazkietako bat, baina pixkat torlojuari beste buelta bat emanez, badago gap edo eten nagusi bat zeharkatzailea dena munduko hizkuntza ia guztietan, ez da. Eta da, gaur egun hizkuntza horietako gehienetako, da bintzat nik hemen jarri dudan lagin horretako gurasoen bokazioa, da beraiek, beren praktikan, eta beraien aurrak mundu garaikidean bizitzea. Mundu garaikideari begira daude. Smartphoneak dituzte, nire honek ez dudana, azkeneko herriko indigenak ere, smartphonea dituzte, telebistari begira daude, eta beraien seme-alabek unibertsitatean ikastea nahiko lukete. Hori da, gaur egun, munduko populazioaren zati handi batek nahi duena, hizkuntza minorizatu hauetako gurasoek barne. Eta, txamponaren beste aldea, hizkuntzak ez daude horretarako prestatuta. Mikel Zalbidek eman dit gaur Sabino Aranaren aipu bikain bat honetarako, ez da? Sabino Aranak esan zuen, que sea apto para satisfacer las necesidades de la vida. Hizkuntza bat, bizitzako funtzioak, beharrak, betetzeko gai izango dena, ez? Eta horixe falta dute, lehen aipatu dituan hizkuntza guztiek, eta munduko hizkuntzen, zati ikaragarri zabal batek, ez da?
eta eten hori kudeatzeko puntuan daude, ez da, nik berekin asko azken aldian aipatzen dut igelaren metafora, ez da, aldo mendakizue, nik ez dut probarik egin, beraz, kasu honetan ez naiz ekintzatik hitz egiten ari, baina esaten dute, ura irekiten jartzen baldin baduzu eltze batean, eta botatzen baldin baduzu igel bat, igelak salto egiten duela eta salbatu egiten dela. Baina, ontzi horretan bertan, igela jartzen baduzu horrotzetan, eta jartzen baduzu ura poliki-poliki berotzen, igela hil egiten dela, hotzetan gustora dagoelako, epeletan are gustorago sentitzen delako, berotan, esaten duelako, haize goxo nagoen berotan, eta konturatzen denerako ura irakiten hasi dela, eta salto egin beharko lukeela, berandu egida, aguldu egidago. Uste dut hause gertatzen ari zaiela oroar, munduko hizkuntza gehienei gu aztertu edo, aztertu baino gehiago gurekin lanean trabatuta dagoen lagin horri behintzat bai, eta pentsatzekoa da, beste asko ere bide horretan doazela, ez da? Ez dakit nola nabilen denboraz, bai? Orduan, honen aurrean aukerak, ez da? Bueno, aukerak azkenean zein da bidea, iztun tipuaren optimizazioa, esango nuke txepetxek, hau da, nolabait, hizkuntza iztunak, etorkizun batean funtzioak berreskuratu izateko iztunak beren gaitasunak gehitzea, eta bereziki herri hauetan idatzizko gaitasun formaletarako belaunaldi bat prestatzea, eta bestetik funtzioak eskuratzea. Eta horretan, Euskarak bide bat egin du, baina segurazko herri bakoitzak eta gaur egungo aro teknologikoan, funtzioiek berreskuratzea zer izan litekeen, nola hasi litekeen, nola trinkotu litekeen komunitatea eta bar, herri bakoitzaren artizautza izango da hori, ez da? Eta zorionez, ikusten ari gara, artizautza horren adibideak, ez da? Astelenean itzuli ginen Tangerretik, eta han elkartu ginen Argeliako kabiliarrak, Marokoko riftarrak, hau da, Amazigh familiako bi errealitate desberdin, eta lau euskaldun, ez da, bi iparraldetik, eta bi hegoaldetik, han izan ginen pixka kontraste egiten du honekin, polizia deika ia zertan ari ginen antolatzailei, jai bat ezin ospatu taberna batean, egoera hoietan, baino, ikusi genituen aldibez, kabiliarrak zertan ari dira, eta kabiliarrak ari dira, kafeantzokiak sortzen, eta telebista sortzen, eta gazte aktivistak barreiatzen internet aktivismoan, eta korpusa sortzen interneteko aktivismoaren bidez, ahots korputzari garrantzi gehiago ematen alfabetoari baino, pentsatzen dutelako interneten etorkizuna eta gauzen interneten etorkizuna ahots kontrolean egongo dela, badabil jendea buruari buelta batzuk ematen, eta aldi berean ezintasun estruktural horiekin borrokan. Orduan, aukera minuskulo eta txiki horietan harremanak sortzea da hizkuntza lankidetzaren bidea, eta hortik ikas dezakeguna ikastea, eta hortik elika gaitezkena hartzea, elika gaitezkena ikusi, eta hortik baitere gure espiritua indartzea. Panorama laburbildu honen ondoren, nik uste hiru mezu, gelditzen direla hizkuntza kooperazio honetarako. Hiru mezu euskararen herritik beste hizkuntza komunitate minorizatu hauen geruza antolatura, bata alarma mezu bat, zoritxarrez eman behar dena, eta askotan alarma mezu hori ematea oso eskertxarreko lana da, baina uste dut alarma mezu hori eman behar dela. Bigarrena, itxaropen mezu bat, eta da esatea, badira esperientziak, badira bizi berritzeko aukerak,
sor liteke bizio bat, sor litezke estrategia adarrak, eta badira, oraindik ere, ezta? Funtzio batzuk berreskuratzeko aukerak. Naiz eta egia den, eta lehena ahaztu zait, behar da, azken urteotan nibintzat banabilen pelikula behar bada beste erabatera ikusi behar dugula pentsatzen, ez da? Behar bada mini funtzioetan pentsatu behar da, bizi berritze esperientziaren hasieretan. Behar bada pentsatu behar dugu hizkuntza batek ez dituela funtzio guztiak edo funtzio garrantzitsu guztiak bete behar. Eta pentsa litekela zenbait egoeratan, bai? Funtzio banaketa batez, hor gauza askori buruz hitz egin beharko genuke, baina geratu gaitezen bigarren mezu horrekin, ez? Itxaropen mezu bat. Eta hirugarrena erantzukizun mezu bat, ardura mezu bat, ez? Eta esatea, bere hizkuntza bizi berritzea, hizkuntza komunitate horren ardura da. Hizkuntza komunitatearen ikuspuntu holistiko bat egin, ez da? Nagusiki eta leku askotan, eta bereziki hizkuntza komunitate horretako geruza zibil antolatuaren, edo geruza antolatuaren adar zibilaren ardura, lehenik, eta horri dagokio bizio bat sortzea, horri dagokio trinkotze prozesuak hastea, eta bestetik, hizkuntza komunitate horren geruza antolatu publiko edo politikoari, ez da? Eta bi horien arteko harremanak sortzeko mezuarekin, ez da? Orduan, hirugarren mezu hori, erantzukizunarena da behar bada lanerako mezurik garrantzitsuena. Ez da gizan bat minutu ditu da, Iñaki? Bai, 10 minutu, ez. Eta nik uste guzti hori egin behar dugula, gure prozesuan aurrera, edo atzera, gauza batzutan, Mikelek esango luke bezala, egiten dugun bitartean, ez da? Guri iruditzen zaigu gure ibilbiderako ere aberasgarria dela begiratu unibertsal hau edukitzea, begiratu unibertsal praktiko eta zubilgile honek denok aberasten gaituela. Esango nuke korapilo unibertsal batean gaudela. Gure lana eta gure ametsa ez dela bakarrik euskara izeneko hizkuntza baten lana eta ametsa. Hizkuntzen lehia hau, hizkuntzen ametsa hau, mundu mailako korapilo baten barruan kokatu behar genukela. Eta hor, munduko hizkuntzen plazan, munduko hizkuntzen enparantzan, euskararen estana, euskararen txosna, ez da? Badela esanguratsua, badugula funtzio bat betetzeko. Ikas eta irakatz, badugula zer ekarria, ez da? Gure 60, lehenago, ez da? Baina lehenagotik gatoz, eta besteak beste euskal pizkundearekin zorretan gaude, ez da? Baina bereziki 60 urteko gure ibilbide erren honek, gehiegi handiatzi gabe, pilatu duela munduan urri xamarra den jakintza bat, urri xamarra den egiten jakite bat, eta izan gehitezkela zentzurtan, askoren inspirazio iturri, kontraste iturri, ez eredu, ez dagoelako honetan ereduri, ez da? Hitz gordinago batzuekin esateko, minbizitik gatozela, eta minbizia gorputzean daramagula, eta beste hizkuntz komunitateekiko elkarrezketan ere, mezua dela, minbizia daukazue, eta gainera minbizi termila daukazue, kasu askotan, ez da? Guk, 60 urte daramagu, minbiziaren aurkako terapia esperimental bat bizitzen, eta garatzen, eta oraindik hemen gaude, eta bizitzek aurrea jarraitzen du, eta gure gorputzak indartze sintoma interesgarriak ere baditu, eta kezkak ere bai, ezta? Eta, ezta, terapia trafiko horretan kokatu gaitezke, eta uste dut gainera terapia trafiko horretan kokatu gaitezkela gure prekarietatetik, bai? Dena, segurasko ebraiera bagina,
zailago genuke lan hau, besteak beste prekarietatetik edo prozesu izaeretik sinesgarriago zaielako munduko hizkuntzei gure esperientziarekiko trukea. Askotan Euskal Telebistara ematen ditugu, baina gehiago interesatzei Euskal Herri Irratia, Iparraldeko Biriatuko ikastola sortu berria, edo Tafallako ikastola, eta bar, ez. Eta nik uste, eta 5 minutu baldin baditut, honekin bukatuko nuke, gure barne begiratutik, munduari buruz hitz egin dut, eta gu zer, batetik nola kokatzen gara mundu horretan, eta bestetik zertan ari gara, gure biziberritze prozesunek zuhaitz baten egitura moduan azaltzeko aukerak ematen ditu, adarrak, korpusa, hezkuntza, kulturgintza, hedabidegintza, helduen formazioa, administrazioen euskalduntzea, lan mundua, famili transmisioa, baditu estrategia adar, nahiko ondo funtsatuak, eta guztiaren enborraren azpian, sustrai moduan, nolabaiteko konvergentzia ariketa bat, 60 urte hauetan egin duguna, bai korpusean da bai beste gauza askotan, herri zatitu eta zolo honetan konvergentzia ariketa interesgarri bat egin dugu, eta bestetik guzti honen alde emozionala, autokonfiantzazkoa, eta autoestimazkoa, eta guzti hori. Azaldu ezakegu zuhaitz bat moduan gure prozesua, zuhaitz horrek 2 etapa ditu, ez dugu ahaztu behar. Etapa honen lanik zailena frankismoan garatu zela, instituzio publikorik gabe, eta laguntza edo babes legalik ia gabe garatu zirela korpusaren, hedabidegintzaren, hezkuntzaren eta intuizio funtsezkoenak, eta hori herri askorentzat oso jakingarria da. Bestetik, nun gaude, Aizkorrin egongo ginela uste genuen, eta Urbiako lainopean gaude, zekit ezagutzen duzuen, Arantzazu, Urbi, Aizkorri, eta, 60 urte ondoren, ez gaude Aizkorrin, ez gaude Aizkorriko maldetan ere, nik uste Urbiako lainopean gaudela, meritu handiko ibilbide bat eginda gero, Arantzazutik Urbiara, baina erdibidean, eta Aizkorriko arkaitza aurrean dugula, eta lainopean ere esango nukenik. Uste dut koiuntura honetan bizioa, torkizun ikuspegia berrekoiztea dagokigula. Eta bizio berritu horretatik estrategia darrak berriz markatzea, galdetu behar dugu zein den gure ereite estrategia. Besteak beste, igual de eredua ere berpentsatu behar dugu, eta eredu bat sortu euskalo, zein da gure ereite estrategia, gure transmisio estrategia, zein da gure euskalgintza sozialaren barne artikulazio estrategia, zein da gure unibertsitate estrategia, euskal unibertsitatea sortzea edo ez, zein da gure edabide estrategia, EITB-en jartzea fokua edo meloia zabaltzea, zein da gure gure estrategia darrak berpentsatzeko aroan gaudela, eta egin dezakegula. Aldatzen ari dira hainbat parametro, eta ez nahi uzatuko, baina bereziki belaunaldi berrien atxikimendu modalidade aldatu da, garai likido hauetan, eta hori inkorporatu behar dugu nik uste gure biziora. Hezkuntzan apostu erraldoia egin dugu, azken 60 urtetik hasita, baina bereziki publikoki azken 30-40 urtetan, eta orain horma bat daukagu aurrean. Kok esango dute, erabileraren norma, erabileraren norma, baina jarri ez egun apelidu zehatzagoa, eta besteak beste lan munduaren norma. Helduko diogu lan munduari, orain dela 50 urte, hezkuntzaren munduari heldu genion sinismen aurrekontu eta gaitasunez. Egin dezakegu, uste dut horretarako puntuan egon gaitezkela, Zentzu honetan, iruditzen zait, badirela, aurrera begiratzeko espazio berriak irikitzen direla, eta zorionez, eta honek hauxe dut azken esaldia, denboragatik kezkatuta bazaudete, uste dut baditugula aukerak. Zoru komuna aipatu izan dugu azken urtetan, eta zoru komunaren ideia oso ondo dago, baina zoru komuna koska bat igotzekotan. Ez denen arteko zoru komuna
gutxienekona rebajatzeko, ez da? Ze koska, nik uste dut zoru komun horretatik jauzi berriak egiteko adina kontsentsu eta artikulazio, bi hitz desberdin dira, kontsentsu eta artikulazio lortzeko baldintzak sortu direla azken aldian, ziklo politiko armatuaren bukaerarekin eta beste hainbat gauzarekin, baldintzak sortu direla bai gure hiztun komunitatearen geruza politiko instituzionalean, eta bai gure hiztun komunitatearen geruza antolatu zibilean. Uste dut giro berri bat sortzeko aukera daukagula, baina aurrera egiteko, bai, ez bataz besteko epel batean geratzeko, eta hortik begiratu dezakegula eta egin dezakegula ekarpena munduko hizkuntzen panorama honetara.